Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen hamaika alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, hamaika egin. Mercedeseko zuzendaritza gaur goizean bildu da sindikatuekin eta soldata igoera eskaini die langilei, baina ez du igandeko gaueko txanda baztertu. Gasteizeko lantegiko bi aldeek jarrerak zertxobait hurbildu dituztela onartu dute, baina sindikatuek uste dute aurrera pautsu gutxi izan direla bileran. Enpresaren proposamena aztertu eta lanuzteak mandetuko dituzten erabakiko dute hurrengo ordu eta egunetan. Bien bitartean, biharkoan, Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Arantxa Tapia ekonomiaren garapeneko sailburua multinazionalarekin bilduko dira Stuttgarten, Alemanian bertan. Taldeak 1.200 milioi euroko inbertsioa iragarri du lantegiko instalazioak berritzeko eta orain halako bi ekoitzi ahal izateko. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analistia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Uztailak 5 ditu gaur, asteartea da eta esan bezala Gasteizko Mercedeseko lantegian lan hitzarmena berritzeko eta malgutasunari uko egiteko negoziazioek aurrera jarraitzen duten bitartean Arantxa Tapia, garapenerako sailburuak zuzendaritzari eta sindikatuei eskaera bat luzatu die gaur goizean bertan akordiora iritzi ahal izateko hain zuzen ere haien jarrerak malgutzea. Sailburuak gaineratu du Radio Euskadin eginiko elkarrizketa batean Euskadik ezin duela inondik inora inbertsio hori galdu. Beraz, Mercedeseko zuzendaritza eta langile batzordaren artean akordio gehiagoren zain geldituko gara, baina Iruñera begira ere, jarri behar gara gaurkoan izan ere badakizue. Uztailaren 5 dela, San Ferminen jaien hasieraren atarian gaudela eta hain zuzen ere bihar saio berezia eskainiko dugu Hamaika Telebistan, goizeko 11:00 hasita eta ordu biterdira bitartean. Iruñen bertan izango dira Hamaikako lankideak eta beste elkarrizketak, eguneko kronikak eta kale galdeketak ikusi ahal izango dituzue. ¡Viva San Fermín! Eta horreko urteetan bezala zen mugimendu feministak eraso sexisten aurkako manifestazioa egin duen zuzen ere San Fermin jaien atarian. Beldurrak gurekin jai lelopean eraso sexistarik ez dutela onartuko gaineratu dute. Uholde beltza gara, amorruz eta irmotasunez mintzo dena. Isilik menpeko eta hotzan nahi gaituzten horien tinpanoak zartatu ditzakeen amorruk arrankariz. Guk dantzan eta ospatzen jarraituko dugu, eta aldi berean borrokan. Borrokan mugimendu feministaren iraultzarako indar leherkaria inoiz baino biziago dagoelako. Kaleak geureak eginez, indarrez aurre eginez, elkartasun eta saretze feminista ereiten, etsaiari hortzak eta ukabilak erakusten, sistema zapaltzailea deserrituratzen, gure aspaldi aukeratu dugu. Autodefentsa transfeminista!
Bain zuzen etzi, hilaren 7an 14 urte beteko dira, Jose Diego Illanesek Nagore Lafage bortxatu eta hil zuenetik. Haren omenez, 100 lagun inguru bildu ziren atzokoan, Iruñean bertan, Astelen Lilak taldeak deitutako elkarretaratzean. Lafagerentzat justizia eta reparazioa eskatu dute, eta baita ere indarkeria matxista ororekin amaitzea. Orduan euria ari zuen, gaur ere euria ari du. Deus ez den gaitza da nostalgia, ez deusa ezin da arindu. Eta herriko jaien eta jaialdien berreskurapenaren testu inguruan eta baita ere udako porren atarian COVID-19aren 7. olatua sohartarazi dute adituek. Ospitaleratzeak eta ziuetako egoerak ematen dute COVID-19aren bilakaerari erreparatzeko argia eta gora ari dira. 147 pertsona daude ospitaleratuta gaitzaren ondorioz, hilabetean 142 egin dute gora COVID-19agatik ospitaleratuek. Koronavirus kasuen gorakada berriaren aurrean prebentziorako eta zuhurtziaz jokatzeko deia egin dute instituzioek zein adituek. Bereziki, nagusiei eta pertsona zaurgarriei gomendatu diete neurriak hartzeko. Eta politika alorrari salto eginez, diputatuen kongresuko konstituzio batzordeak onartu du memoria demokratikorako lege proiektua. Akordio gehienak Euskal Herria Bildurekin egin dituzte, besteak beste, auzitegi frankistak legez kanpotzat jotzea eta ezarritako zigorrak bertan bera ustea, eta baita ere Kumbre jauregia, zein Ezkabako gotorlekua memoriagune bilakatzea ere, ez hori bakarrik, legea aplikatzeko tartea ere luzatu dute, 1993 eta 93 arte zabaldu dute eta horri esker besteak beste Felipe Gonzálezen gobernuaren lehen urtera arte izandako torturak eta etaren aurkako gerra zikina jazan zutenak giza eskubideen urraketen biktimatzat hartuko dira. Mertxe Izpuru EH Bilduren bozeramailea kongresuan izan genuen atzokoan hemen Hamaika telebistan eta adierazi du adostasun honek trantsizio eredugarriaren kontakizunari kolokan jartzeko bide bat irekitzen duela. Entzun dezagun. Honek behintzat bide bat irekitzen du hain monolitikoa ez izateko errelatua, ez? Oraindik lan asko dago egiteko, egia da 83an ere etzela dana bukatu eta baina, bide bat irekitzen du, aukera bat egongo da, ze beste gauzen artean ere auzitegi frankistak legez kanpo ustea lortu dugu, baita ere beraiek egindako botatako zigorrak ere baliogabetzea. Hau ere simbolikoaz izateaz gain badu zenbait senitartekoentzat erreparazio modu bat, ez, emateko aukera bat. Eta azken finean 83tik 83 arte izandako giza urraketak, giza eskubide urraketak, berriro berrikusteko aukera emango du, ze horretarako ere adostu genuen batzorde berezi bat irekitzea, eta frankismotik urte horretaraino berrikusteko hainbat gauza ez. Esan dudan bezala, horretan ere etzan bukatu, mugak ez dira inoiz, eta batez ere frankismoarekin ez ziren hain garbiak izan, eta hori lortzean ikusteet garrantzia duela. Dena den eta memoria demokratikoko legea zaratago oraindik ere memoriaren alorrean bidea egiteke dagoela nabarmendu du Aizpuruak. Asko dago egiteko, asko dago hemen gertatu zenaren historia, benetazko historia kontatzeko, realitate isilaraziak asko daude,
isilpean mantendu direnak eta isilpean mantendu nahi dituztenak ere. Beraz, lan asko dago egiteko oraindik, memoria inklusibo bat lortzeko, benetan bi motatako biktimak ez egoteko. Eta gai zaldatuta, Nazio Batuen erakundeak azalpenak eskatu dizkio Frantziako gobernuari hizkuntza gutxituei buruz duen jarreraren inguruan. Hain zuzen, Konstituzio Kontseiluak molak legearen aurka hartutako jarrera hizkuntza gutxituen giza eskubideak urratuko lituzkeen beldur da. Nazio. Eta iparraldean, energiarekin lotuta, IENER enpresak 200 etxe hornitzeko adina elektrizitate sortuko du. Hemendik aurrera dagoeneko ezarri dituen 17 zentral fotovoltaikoei beste 4 gehituko dizkie uda honetan. Energia krisiaren gaineko kezka gero eta gehiago nagusitzen ari da mundu osoan. Alternatiba gisa, IENER herritarren energia ekoizten duen sozietatea dugu Ipar Euskal Herrian. Energiaren 89% importatua zela eta Ipar Euskal Herritik kanpo ekoizten zela hartuta, energiare problematika berreskuratzeko borondatea sortu zen 2014an. IENER da herritar enpresa bat, energia elektrikoa, energia berriztagarriak bultzatuko dituena Ipar Euskal Herrian eta energia ekoizpenak sortuz. Jadanik energia berriztagarria ekoizten duten 17 zentral fotovoltaiko dituzte herritar eta kolektibitatei esker. Orain IENER enpresak Azkainen eta Baionan laster martxan ezarriak izango diren instalazioetaz gain, 4 instalazio fotovoltaiko berriren obrak hasiko ditu 2022ko uda honetan, Sara, Doniztiri, Garazi eta Ortzaizeko herrietan. Eraikin publikoen teilatuen tamainaren araberakoa dira zentralak. Sarakoa izango da handiena 500 metro kuadrorekin, eta 35 etxe bizitza hornitzeko beste elektrizitate sortuko du. Ortzaizen 180 metro kuadrokoa izango da zentrala, Donostiri 120 metro kuadrokoa, eta Donibane Garazi 50 metro kuadrokoa. Enpresa herritarraren egitura fotovoltaiko guztiak erakundetako espazioetan ezarriak dira 25 urterako. IENERrek egiten du hasierako inbertsioa, baita mantentzea ere, eta erakunde publikoek espazioa uzten dute urtean euro bateko alokairu simboliko baten truke. Udaran eraikiko diren instalazio fotovoltaikoen kasuan, IENERrek egingo duen 235.000 euroko inbertsioaren bidez 4 instalazio berri hauek 5 tona CO2-ren emisioa saietsiko dute urtero, eta udazkenerako herri enpresak bere parkea handituko du. 24 zentral izango dira eta potentzia egungo 497 kilobatioetatik 665 kilobatioetara pasako da. Horri esker udazkenerako Euskal Herriko 210 etxe bizitza hornitzeko adina elektrizitate ekoitzeko duela kalkulatzen du enpresak. Eta Europa mailan udatik aurrera Errusiar gaztik gabeko negu baten aurreikuspenak daude. Izan ere, Errusiako gaza Alemaniara bideratzeko Nord Stream gazeoduktoa edo gazbidea 10 egunez geldiaraziko dute datorren astetik aurrera, eta Alemaniak eskatuta agertu da konponketak aitzakiatzat hartuta gaza ea behin-behintiko eteko ote duten. Ana Irazabal kazetariak eman digu egoeraren berri. Egoera da Nord Stream bat gazbidea uztailaren 11-tik 21 batera geratu egingo dela, hau da mantenimendu lanak egingo dituzte 11 egun horietan, aurre ikusita zegoen geldialdi bada, hori ere esan beharra dago, baina nolabait Alemaniako gobernuak uste du Gazprom Errusiako enpresak erabil dezakeela mantenimenduzko lan horiek, ara erabil ditzazkeela geldialdi hori
nolabait iturria ixteko. Iturria behin betiko izteko, edo behin-behinean izteko, ez dakigu zenbat iraungo duen. Baina Berlingo gobernuak, Olaf Scholzen exekutiboak, ohartarazi die Alemaniarrei kontu zibiltzeko gerta daitekela, aukera badela, eta agian mantenimenduzko lan horiek amaitzen direnean, uztailaren 21ean, Gazpromek ez duela Alemania gehiago Errusiako gasarekin hornituko. Orduan, egia da, oraindik ez dakigula, ez dagoelako konfirmatuta eta geldialdi hori aurreikusita zegoela, baina hemen beldurra zabaltzen ari da aukera bat delako eta nolabait gobernuak ohartarazten duenean ekonomia ministroak Robert Habekek Berden liderrak esan du gerta daitekela eta orduan, hemen pixka bat alarma guztiak pizten hasi dira eta agertoki politiko eta ekonomiko desberdinetarako prestatzen ari da Alemania, ez udara begira hemen jende guztia porretan dago eta Alemaniarrak beste gauza batzuetara daude, baina bai zalantzari gabe irailera edo urrira begira. Eszenatoki posible horren aurrean alternatibak prestatzen hasita dagoeneko Alemania besteak beste herritarrei eskatu die energia aurrezteko. Nolabait 3 maila dituen larrialdi plan bat abiarazi zuen duela 2 hilabete, gasaren larrialdirako plana, momentuz 2. mailan gaude, eta 2. maila horretan herritarrei eskatzen dietena da aurreztea. Hau da, aurreztea ahalik eta azkarren eguneroko bizitzan eta baita industrietan ere. Horrek ez badu funtzionatzen, eta ikusten bada udazkenera iristen garela erreserba nahikorik gabe, 3. maila aktibatu beharko litzateke eta 3. mailak ekarriko lukena izango litzateke gobernua egingo litzatekeela gasaren hornikuntzaren kudeaketa guztiaren jabe hau da. Eta horrek errazionamendu bat ekarriko lukeela. Ze epe motzeko mirakulurik hemen ez dago. Ikatz meategiak gehiago ustiatzeko erabaki hartu duela gobernuak larrialdi egoera batean egongo balitz, eta gero da zer egin, oraindik irekita jarraitzen duten 3 zentral nuklearrekin eta aurten itxi beharko liratekeen 3 zentral horiekin, ez? Noski hemen beldurrik handiena da zer gertatuko den udazkenean, hau da, ea Alemaniak nahikoa gas izango duen udazkenari eta batez ere neguari aurre egiteko. Zer gertatzen ari da? Momentuz ez direla erreserbak nahi bezala edo nahi bezain azkar betetzen ari. Haien helburua izango litzateke, Alemaniako gobernuaren helburua izango litzateke azaroaren amaierarako erreserben 80% beteta izatea. Eta horrela, posible izango litzateke, errazionamendurik gabe neguari aurre egitea eta industria geratu gabe batez ere, ez? Ze gobernuak esan duena da, momentu kritiko batera iristen baldin badira, geratu beharko dena ez dela izango etxeetako berogailuak, baizik eta industrian geldialdi batzuk egin. Eta hori, badakigu horrek domino efektu bat sor lezakela. Nazioartearekin jarraituta Latinoamerikatik Estatu Batuetara bidea hartzen duten milaka eta milaka pertsona egoten jarraitzen dute. Migrazio fluxuek ez dute etenik eta hildakoak egoten ere jarraitzen dute bide seguruak ez egoteagatik. Bien bitartean Mexikoko presidentearen eta Joe Bidenen arteko bilera iragarri dute datozen egunetarako, Bero Satruztegi kazetariak emango dizkigu xehetasunak. Gaur 850 migratzaile asfixiaturik hil ziren Estatu Batuetako muga zeharkatzen zuen trailer batean zihoaztela. Horregatik, Mexikoko hegoaldeko mugan dagoen migratzaileen karabana batek, Mexikoko gobernuari, korridore humanitarioak sortzeko eta autobusak antolatzeko eskatu dio Estatu Batuetako mugan halako ezbeharrak ez gertatzeko. Hori gutxiez eta mugarik gabeko medikoak erakundeak egoeraren larritasun eta arrisku fisikoak eta psikologikoak azpimarratu ditu eta Mexikoko iparraldeko mugan laguntza humanitarioak lehentasuna izan beharko lukeela adierazi du. Gertakari kate hauek izan dira besteak beste Biden eta López Obradorren arteko bilera bultzatu dutenak. Gaia ardatz, batez ere muga zeharkatzen duten ertamerikarrek izan ditzaketen lan aukerak baloratzea izanen dute helburu. Horrekin batera, ekonomiari, segurtasunari eta armen trafikoari helduko diotela aurreratu dute.
Testuinguru honetan, Ameriketako Estatu Batuetako auzitegi gorenak argi berdea eman dio Joe Biden presidenteari Donald Trumpek ezarritako migrazio politikak bertan bera usteko. Bero Satruztegi. Estatu Batuetako gorte gorenak baiezkoa eman dio Joe Bideni Trumpen administrazioak sortutako Remain in Mexico kanpainarekin bukatzeko. Egungo presidentearen helburuetako bat izan da hasieratik. Programa honekin Mexikarrak ez diren migratzaileak Mexikora bidaltzen dituzte eta euren kasuak edo prozedurak Mexikon daudela aztertzen dituzte. Bidenen administrazioak Estatu Batuetan bertan atxilotu eta mantendu beharko lituzketela uste du prozedura legalak bertan Estatu Batuetan aztertzen diren bitartean. Badira ordea aldaketa proposamen honen aurrean kontrako jarrera hartu duten estatuak, Texas esaterako. Programa hau bertan bera gelditzen bada, immigrazio legearen beraren kontra egitea litzatekela uste dute. Esan bezala, baina Biden hasieratik saiatu da kanpaina honekin bukatzen eta oraingoan aurrera egin dezakeela ematen du. Eta Ekuadorrera begira ere jarri behar gara, izan ere Ekuadorreko gobernua eta mugimendu indigena akordio batera iritzi direlako erregaien prezioari muga ezartzeko eta horrela protestei amaiera emateko. Bero Satruztegik emango ditu azalpenak. 2 aste luze iraun dituen greba nazionalak fruituak eman ditu. Mahai gainean jarritako eskakizunen aurrean gobernuak konpromisoa hartuko duela esan du. Esaterako, babestutako eremuetan mehatzaritza jarduera debekatu eginen da. Horrekin, batera, erregaiaren prezioaren jaitsiera iragarri du eta erregaien sorospen politiketan lan egiteko asmoa adierazi du. Aurreratutako neurri hauekin, Ekuadorreko nazionalitate indigenen konfederazioak mobilizazioak bertan behera utzi ditu. Hala ere, naiz eta gobernuak aldaketa batzuk egiteko asmoa erakutsi duen, argi geratu da azken 2 asteetan ikusi diren manifestazio eta mobilizazio jendetsuekin giroa oso bero dagoela eta edozen inar aski izanen dela berriro ere gizartearen haserrea pizteko. Eta gurera itzuliko gara kulturaren eskutik, eta hain zuzen ere Metro Kuadroka kultur elkarteko kideak udalbiltzak sortutako geuretik sortuak egitazmoan parten hartzen ari dira, bidaide antzaslana sortu dute Atarrabian eta Uhartean. Sagardo eguneko kartelak egitea. Diana jotzia goizeko 7etan eta herri osua esnatzia. Dultzainek edo izan eta erraldoiekin jutia. Erraldoia multzia barrutik. Erraldoiaren atzetik jutia. Liburu denda txiki bat irekitzia. Liburu denda txiki hortan erostia. Basurdetarako baflia kargatzia. Basurdetarako musika prestatzia. Txosnetan goizeko ordu bitatik goizeko 9 arteko turno bat egitea. Txosnetako diru zaintza hartzea. Eta batez ere, txosnetarako kainerua aldatzia!
Eta urte honetarako Euskaraldiak badu abestia, ezazu hitz bat izena du, Xabier Zabala musikariak sortu du aurtengo ekimenaren ereserkia, eta Andoni Egainak jarri ditu hitzak. Aurtengoa 3. Euskaraldia izango da, eta hitzez egiteko garaia leloa izango du. Azaroaren 18-tik abenduaren 2 bitartean ospatuko da. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea. Aski alda maite dut ozen esatea, Euskaraz bada zerbait, hitzekoa izatea. esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar batek suak izten du maiz. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zagarra dugu mantana eta ikatza da karbon, sakbon dugu ikatza eta zagarra pon. Mende erdi bat joan da, zagarra dugu mantana eta ikatza da karbon, sakbon dugu ikatza eta zagarra pon. Mende erdi bat joan da eta hor konpon. Beti toki berean, Ezin gintezke egon, esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar batek suak izten du maiz. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Ordezko gurasobi gaztelera frantzez, nire erabakita nire borondatez. Banoa aspaldiko desioa betez, agurra aita eta ama ondo bizi bitez. Erronka haulo ez gorde golkoan, garaipen txiki asko da jokoan. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Erronka haulo ez gorde golkoan, garaipen txiki asko da jokoan. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dakagu Iñaki Altuna, naizeko zuzendaria da bera, eguerdion eta ongetorri Amaika Telebistara. Bueno, naize 10 urte, bete ditu aurten, 10 bat, azkar esaten da ez? Zenolako balantzea egiten duzue? Bueno, izgutxitan, ez? Bueno, gu genituen erronka batzuk, ez? Eremu ezberdinetan. Azken batean, transizio batean behar genuen, gu bagatoz tradizio batetik, ez? Paperatik eta erredakzio molde batetik, eta behar genuen transizio bat, transizio digitala deritzaion hori, ez? Eta horri bat zeukan hainbat erronka, bai erredakzioaren funtzionamentuan,
bai produktuak egiterako eran, kazetaritza egiterako moduan, bai negozio eredua deitzen zaion horri, ez? Kioskotik, ez dakit, arpidetza eta beste hori. Eta, bueno, marka bera, marka berri bat atatzen merkatuan. Orduan, guzti hori, transizio hori, 10 urte hauetan esan ditzeke, transizio horren parte bat behintzat, erabat optimistak izango, baina parte bat behintzat egin dugula eta norabide bat hartu dugula. Elkarrizketan zehar sakonduko dugu trantzizio horretan, baina hastapenetara ere egin behar dugu salto ez, iraganera begira, duela 10 urtera, naizen sorrera horretara, garai berri baterako komunikabide berri bat, gisa aurkeztu zen naiz bere sorreran, eta testuinguru zehatzean, ez, jaio zen, ez zuzen ere, etak bere jarduera amaitutzat eman zuen testuinguruan, aldaketa politiko itzela zegoen aurrean, ezta, beraz, hor ere, ezin daiteke nik uste naizen sorrera ulertu behar dela kontestu horretan, ez? Egia da gu urte pare bat, baina ja aipatzen dituzune gertakari politiko eta sozial nagusi horiek ja pixkat egosten ari ziren, ez? Eta gu 2010 urtean hasi ginen ere gure hausnarketa honekin, genuen gararen orrialde digitala, Garanet eta hori, baina ikuste genuen, aurrera urrats bat egin behar genuela, aipatutako transizio hori egiteko, ez? Eta hor, hain zuzen, bazan proiektu hau gauzatzea, eta ezin daiteke disoziatu nolabait garai hartan bizitzan egoerarekin, eta lelo hori, eta inkluso marka berri bat atea izan, ez? Naiz marka berri bat izan, zer ikusia zeukan ere, egoera berri baten aurrean aurkitzen ginela, eta nolabait ere egoera horren aurrean ere, maila ezberdinetan, baita ere markari dagokionez, eta proiektu dagokionez, berritzailea izan behartzuela, ez? Ezin daiteke nik usteet, biztan da, inflexio puntu badala Euskal Herriko garapen politiko eta sozialean, eta naiz pixkat ere hor kokatzen du bere burua, maila baten kasualidadez, ez? Azken batean gure proiektuare beharra zuelako, baina baita ere, beste alde batetik ere, kausalidadez, egoera hori hor zegoelako, ez? Eta hork ere behartzen gintuen nolait esateko, saio bat egiteko edo saiakera bat egiteko, aurrera bidean jartzeko ere komunikazio mundu hau. Eta ordutik zenbat gauza gertatu diren munduan, ez? Zenbat orrialde eta orrialde bete daitezkeen soilik azken 2 urteekin esaterako. Azkeneko 2 urte izugarria, ez? Azken batean pandemiaren gaia nagusi izan da, eta orain gerraren afera eta sortu den giro guzti hori. Eta nik hori hausnarketa da pixkat, batez 2 urteotakoan, eta lehen aipatu dituen gai lotuta, pixkat oso gai handiak bezala, ez? Azken batean, gure txikitasunen edo, ari zaizkigula kontestu globalean, mundu mailako kontestuan oso gai potoloak sortzen, eta horrek ere hausnarketarako bide eman beharko liguk, ez? Gure txikitasunetik ere nola heldu gai guztia bai. Baina egia da, hori ez, dimentsioa nik uste hartu duten azkeneko berri horien dimentsioa da pixkat, ez da esan, edo ikaragarria, edo baina bai, hala da, ez, eta horrek ere behar du gure aldetik ere hausnarketa bat egitean, gaiok nola tratatu, gureari nola eutxi ere bai, ez diluitzeko balako berri eta kontestu orokorretan. Eta gaien tratamenduarekin lotuta ez, eta egiten dituzuen analiziekin lotuta ere, zein punturaino uste duzue honek nolabait baldintzatu dezakela egun bizi dugun testuingurua, edo herritarren iritzia? Gure analiziak eta gure gogoeta, nik uste hor, badugula egin behar bat. Azken batean, guk kazetaritza egiten dugunean, perspektiba ez dugu galdu behar. Hauan egiten dugu transmedia, garai berria, audiovisualez, gauza askotan, baina funtsa ez da asko aldatu. Azken batean, gure lana zer da? Gure lana da informatzea, iritzi batzuk ematea, irizpide batzuk ematea, azken batean eztabaida sustatzea, nahi baduzu ere gizartearen osasun demokratikoari ekarpena egitea, eta hori beti horrela izan da, eta horretarako egin behar dugu, albisteak eman, iritziak eman, historia kontatu, ez? Eta hori da, nik uste lan honen funtsa. Eta horre badu, nolait esateko, funtzio sozial bat edo, ez? Oso pixkat handi uste gelditu da, baina badugu halako hori, ez? Eta nik uste hori galdu behar ez da perspektiban, ez? Gero dago beste gauza asko, bai, dirua behar da, publizitatea sartzen da, bestea, ez dakit, lizentziak emititzeko, gauza asko daude.
hau azken batean industria bat ere bada, ez? Baina importantean ikuset, funtsian ez lehen eta ez orain eta ez etorkizunan da funtziori, daukagun funtziori eztabaidak sustatzeko, informazio bateko, eztabaidak eragiteko, eta baita ere, herri honetan egon daitezken korapilo nagusiak hori ez, askatzeko, gure ekarpen egitea, ez? Nik uste hor kokatu behar dugula gure burua, eta askotan ere galdu gabe, pentsatuz gauza eta mundua asko aldatu da, izugarri aldatu da, baina nik uste perspektiba hori inoiz galdu gabe. Kazetaritzaren muinari heltzea, ez? Hori da. Askotan, egia da, gauza asko alda, teknologian bitartez, eta pixka txunditu ere egiten gara, ez? De repente hasten dira gure moen urte batzuri gogoratzen, ez? Hasian webunetan gauza pilo bat egiten, eta gauza asko, eta ez dakit, ez? Irikitzen zenun, eta ateratzen zizkizun gauza asko, eta azkenen zertzan importanteago azala edo muina. Eta nik uste horri ere errebindikatu behar dela muinaren behar hori, ez? Eta azken batean, aurrerapen teknologikoak, egin diren dauzkagun baliabide guztiek, horretara egokitu behar ditugula eta ez alderantziz, ez? Horri mantendu behar dugu edukien eta mamiaren garrantzia. Hamarkada honen, urte hurren honen arira, ez? Ari zarete berreskuratzen hainbat artikulu, hainbat erreportai, ze nolako aukeraketa egin duzu, ez? Zer aurkitu dezakegu bertan? Pixka desan aukeraketa nola, esan da pixka azkar batian, hori onartu behar dugu, ez? Azkera beratzen, bagenituen alde batetik, bai garai bateko nolait, lehen aipatu ditugun gertakari horien inguruan, egin dirako lan garrantzitsuak, ez? Egia da, gure talde komunikatiboa ziklo horren aldaketan eta egoera horren aldaketan bere rola, bere protagonismo izan zuen eta hor badago lan batzuk, ez? Baina egia dare bai, saiatu garela ere, gaur egun eta etorkizunari begira egon daitezken beste gai batzu, aldaketa klimatikoa dela, edo azkeneko pandemia dela, edo gaur egun eztabaidan nagusia hainbat diren gai horiek ere ekartzea, protagonistak ere ekartzea, eta bar, ez? Eta, saiatu gara, pixka, gure pieza batzutan arrakastatxuenak, hau da jende gehien ikusituna, baina beste batzun ere badaula pieza kutxun batzuk ere usten dugula ondo islatzen dutela gure izara, ez? Saiatu gara pixkat denetatik hori sartzen eta pixkat, halako eskaparete bat jartzen gure lana erakusteko. Eta hainbat erronka ez planteatu dira azken 10 urteotan ere, kazetaritzaren munduan oroar, ez bakarrik naizen, baina esaterako paperetik alor digitalerako salto horretan, formula berriak pentsatzen hasi behar izan dira komunikabide guztiek, eta zuek arpidetzen gaineko apustua egin duzue. Kontzeptu berria izan zen, hasiera batean. Uste duzu herritarrek bere gain hartu dutela dagoeneko erantzukizun hori, edo ulertu dutela arpidetzen kontzeptua edo garrantzia? Bat zegoen handicap bat, hasieran, ez? Batez ere interneteko munduan, ze internete ateratzen danean, luzatzen den mezua, edo zabaltzen den mezua da, internet doakoa dela, ez? Pixka bat hori, ez? Eta egunkari gehienak ere, odenak, hasten dira bere mamiak interneten zabaltzen doainik, ez? Eta hori bai sortzen du alako egoera bat, doainik da, eta esango nuke baita sektore aurrera zaleak hori balio bat bezala ikusten dutela, ez? Eskuragarri jarri informazioa, eta baina, egia da, horrek ere baduela bere beste aldea, ez? Doainik izatea, azken batean, suposatzen du, lan batzuk egin ez izatea, edo prekaridadeak sortzea, edo batez ere gu bezalako edabideak nolait ere botereari aurre egiteko gogoz jaio geranak, baliabidei gabe, nekez dugu alako erronkari eustea, ez. Orduan bat zegoen alako giroa. Nik uste hor maila batean, gure komunitatean, gu badugulako, ulertzen dugu, gure indargune badagula gure inguruan komunitate nahiko sendo bat, ez. Gure irakurleak, arpideak, gure jendeaz demagun, ez. Eta gainean baduela beste, ez dela komunitate endogamiko bat. Hau da, ez diola bere buruari begiratzen. Nahi duela bere alea, bere arpidetzan bitartez edo egunkaria erosten jartzen duen ale hori, ez izatea berarentza, baizik eta indar bat izatea gizartean ere eragiteko. Lehen aipatu ditugun funtzio sozial hori egin ahal izateko, ez. Eta maila horretan guztugu gure komunitatean bai ulertu dala, ale hori jarri behar dela zuzen ere, komunitatea indartzeko, baina aldi berean ere gure edabideek edo naizek izan dezaken funtzio sozial hori bete ahal izateko. Nik uste maila horretan, ulertzen dut, badagola kontzientzia maila bat. Gero egia da, beste elementu bat lagundu duela azkeneko urtetan izan da,
espolioaren gaia eta pixkat arpidetza guk indartu genuen, garari egineko zorra garari sartu ditzaion, 3 milioi terdiko zor hori kitatu behar izatea, eta hor ere indartu genuen gure arpidetzaren kontzeptu hori. Orduan, esan daiteke, behar bada esan dugu, akaso kontzientzia handiago beharko litzateke oroar, baina guk uste dugu gure komunitatean eta gure hedabideen inguruan, hori pixkat maila batean ere lortu dela aipatu dituen faktore horiengatik. Arpidetzek ere pisua hartzen dute edukiak sortzeko garaian, ez? Publizitatearen aurrean. Edukiak ez mugarik ez izateko. Arpidetza azken baliabidea dira finantziazio bide bat, ez? Egia da, eta publizitatea ere gurez hala da, ez? Maila batean, guk azken batean esan dezakegu dauzkagula iturri ezberdinak, ez? Bada arpidetzarena, bestea da gara egunkaria kioskoan zuzenean salduta, beste bada produktuak saltzen ditu. Guk ere jarri izan dugu denda bidez, diskoak edo liburuak edo bizkat ere mamiz, ez? Esan dut ez dugu sartzen, ez dut zer esan nahi, hanka sartzeko, baina ez dugu bizkat produktua zentzu bat daukatena, editoriala edo formatiboa edo informatibo edo entretenimentu, edo Euskal Herriko ezagutza, baina hori ere finantzia bide bada, ez? Eta beste ere publizitatea da. Ulertzen dugulako ere gure komunitatean badagoela jende bat behar duela ere publizitatea jarri, egon daitekeela ere enpresa beste batzuk ere gure interesatu altzaiena gurean publizitatzea, eta biztan da ere publizitate instituzional ere gure irakurlek ere merezi dute, eta gure ikuslek merezi dute instituzioetatik lantzen diren mezuak edo ematen diren informazioa publizitate bidez, gure irakurle eta ikusle eta entzulek ere merezi dute hori jasotzea ez. Orduan, finantziazioa guztien iturri ezberdinetatik jokatzen dugula. Biztan da, arpidetzak ematen dugula indar bat, iraunkorra dalako, ez dela produktua behin erosita kitxo, baizik eta iraunkorra da, eta maila horretan ematizu, eta gainera, nolait ere da, ez dakit nola esan, kontratu bat zure jendea eta zure artean. Eta horrek, zure komunitatea eta zure artean. Eta horrek emateizu indar bat, ez? Eta segurtasun bat mantentzen bazu, jakina. Hori da parte bat, gero asetu behar duzu, ez? Arpidetza oso ondo eman dizute, baina gero arpidetza horri eman behar diozu eskaintza bat, profesionala, mamietan, bi aldea diro, ez da bakarrik, ez da donazio bat, ez? Azken batean, zerbitzu bat eskaini behar diozu, kalidadezkoa, profesionala eta barez. Beraz, konforme gelditu zarete etorkizunera arpidetu zaitez kanpainarekin? Kanpaina garrantzitsu izan zen guretzat, aurrena filosofikoki kanpaina hori jarri zen martxan, gainera gararen espolioari aurre egiteko. Baina gu oso idea garbia genuen, gure etzala erronka bat, atzera begira zorra aurre egin eta kitxo. Ze hori izan ziteken gure odolustea. Indar guztia jartzen zorra hori getatzen eta gero odolustuta indarrik gabe gelditzea. Horretik sartu genuen diru eskatua baino zorra pagatzeko, esan genuen guazen indartzea arpidetzaren kontzeptu hori etorkizuneko proiektuari begira. Eta nik uste hori ondo ulertu zala. Ez ginela erresistentzia hutsan gelditu, baizik saiatu ginela gure proiektuaren garapenean indarra jarri ez. Eta horrek eman zegoen, jendeak ondo ulertu zuen, eta 10.000 arpidetzan erronka jarri genuen eta bete genuen ez. Eta horrek, esan nahi dut, mezuan asmatu zala, jendeak ere hori ikusten zuela beharrezko, eta maila horretan oso pozik gaude eta oso eskertua gaude egindako laganagatik, egindako esfortzuagatik eta jasotako erantzunagatik. Azken hamarkadan ere kazetaritza egiteko formak aldatu dira, ez? Orain aro berri honetan transmediari buruz hitz egiten ari gara, dagoeneko ez dira atal desberdinduak, ez? Paperezkoa, telebista, irratia, elkarlanean aritzen dira. Zer nolako erronkak izan ditu naizek bide honetan? Funtsean, formatu ezberdin horiek lantzea eta gero elkarren artean egitea, ez? Azken batean, da edukian pentsatzea, baduzu egitea elkarrizketa bat edo daukazu elkarrizketa pertsonai oso garrantzitsu batekin, ez? Guenda urte batzu, paperekoa jongo zen bere grabadorakin eta abisatuko zion fotografoari behar bada edo berandu, ulertzea zu, gero bestea irratira pasako zen, eta igual behar bada hori dena aprobetxatu, ez? Behar duzu
kontuan hartu daukazu eduki hori, eta behar duzu kontuan hartu nola emango duzun audiovisuala ikusentzutekoa, nola emango duzu paperera, internetera, sare soziala. Kazetari baten gainean, ez? Edo ekipo ezberdinak, eta gero sare sozialak, eta azken batean, leheno produktuak nahiko definituak ziren, ez? Guain nik uste dena pixka interneteko errealidadea, ez? Gu hor indar jarri dugu, internetetik abiatu. Garai batean nola itezteko egunkariak asezien internetek egiten zuen papera egin, eta gero kontenido hori, edo mami hori eduki hori, internetera pasa. Horan gu pixkat aldrebesko bide hartu dugu, hau da, alderantzizko bidea, edukiak egiten ditugu interneten, formatu ezberdinetan, eta gero jara ematen ditugu, edabide bakoitzara, irratira izan, edo paperera izan, eta bar. Irratia aipatu duzu, hori izan da apustu nagusienetako bat, ez? 2019an sortu zenuten Naiz irratia, zenolako bilakara izan du? Gu konten gaude, bakigu erronka handia direla, baina aldez aurretik izan genuako ibilbide oso luze eta korapilatxu bat, lizentziak lortzeko, Eusko Jaurlaritzarekin kalapitak handia izan genituen, prozesua judizializatu zen, betikoa. Eta orduan, horrek lortu genuen, ez? Eta guretzat importantea zen, eremu ezberdinetan irratia, ez? Alde batetik euskeraren ikuspuntutik, gure euskeraren lerroa indartzen zuelako. Talde bezala badugu lerro bat hori, ez? Elebakarra, eta horre indartzen zuen. Gero beste lerro batzuk ere dauzkagu, eta nolait ere gure eskaintza hizkuntzen ikuspuntutik hobetzen zuen, eta guretzat erronka importantea zen. Gainera, Naiz irratia jarri genion ez beste marka bat sortzeko, baizik eta Naizen erreferentzia eta euskeraren erreferentzia elkarlotzeko, hori izan gauza bat, elementu bat edo ezaugarri bat, eta bestea zan transmediaren ideia horri, ez? Azken batean zan beste modu bat informazioa eta zabaltzeko, askotan aipatu bezala erredakzioan egiten da lana irratian bukatzen da, edo erratitik hasten da lana beste modu batez aprobetxatzen da, edo paperean, interneten eta barez. Eta uste, maila horretan aurrera pauso nabarmenak egin ditula, ikuste bi ez dago parrilla, meretzean aurreko egunetan musika bainotzen entzuten, baino pixkanaka ari gara osatzen eta gure asmo da albezain beste aztea, kontuan hartuta Naiz irratiaren zabalkundea handia dela Euskal Herrian, eta maila horretan nazio ikuspuntutik irrati indartsu bilakatzea litzateke gure erronkari nagusiena. Eta irrati tradizionaletik entzuteko aukeraz gain, internet bidez ere entzuteko aukera, ez horrekin lotuta ere. Biztan da, gainera, Naiz irratia sortu horretik bere aurrekaritako bat izan zen Infozazpi irratia, ez? Infozazpi irratiko xeleberekeri bat ero da, sortu zanean, ez zegoen legalidadean, ez zegoen, ez zaukan, eta horregatik sortu zen gaina elkarte bat bezala, eta bere xeleberekeri bat izan zen, estatu frantsesean kokatu zen, eta eskatu zuen CSA, ikusentzuko kontseilu estatu mailakoari, legeztatzen maila bat, eta izan zen lehenengo irrati internetekoa horrelako zerbait eskatzen zuela, pixkat harritu zian ere, baina, guretzat internet oso garrantzitu izan da proiektuen abiatzeko, eta gero, uinetara salto egin dugunean ere, naiz legalidaren barruan, lizentziak izan ez eta bar, ez dugu aztuko jakina internetek duen garrantzia proiektuen garapenean. Eta testuinguru honetan ere indartu da nolabait, ez? Komunikabideen arteko elkarlan hori, esaterako Naiz irrati, Naiz edabidea, Hamaika telebistarekin duen elkarlan hori. Bai, hor badaude, nik uste hor egon daitekela beti elkarlana, bakoitza bere nortasuna du, hori egia da. Askotan ere, hor egoten da arrisku bat, ez? Handiak txikia jatea, edo txikiaren esfortzuak jatea, eta nik uste hor kasu egin behar dela, baino elkarlana ondo ulertuta, biztan da, azken batean, hainbat gertakaera edo gertakari betetzeko edo kubritzeko edo hainbat gauza egiteko, biztan da, gure baliabideak denon baliabideak mugatuak direla, ez? Eta orduan, elkar laguntzea, bakoitzaren izaera, nortasuna eta proiektua errespetatuz, ez? Gerta daiteke ere beste fenomeno arriskutsu batzuk, ez? Azken batean, hori ez, handiak txikia jatea edo hori ez. Eta orduan nik uste dut, orain arte hainbat esperientzia izan ditugu, eta nik uste bide bat egin dela, ez? Etorkizunean ere, espero dut bere horrelako aukerak egoteak, elkarlanerako, denen onerako azken batean, ez? Gure
behar gure proiektu bakoitzaren beharretarako, baina baita ere jakina ikusle eta entzusleen eta irakurleen hobe beharrez, ez? Azken batean hori izan behar duela azken helburua, ez? Eduki egoki batzuk, informatiboak eta bar zabaltzea eta jendeak bere informazio beharrak, eztabaida beharrak eta ase betetzea. Eta duela 2 urte ere, aipatu beharrekoan, Naiz Irratiaren sorreraren ondotik etorri zela zuen berrikuntza prozesu hori, webgunea berritu zenutela, inflexio puntutzatu zuela, zer suposatu zuen horrek, eta hemendik aurrera ez, ere zenolako izaera izan du aldaketa horrek? Bueno, suposatu azteko lan handia izan zen, ze gu hasi ginen 2012 urtean egin genuen, garaian oso gustoko izan genuen webgune bat, baina egia da oso prozesu luzea izan zala, denbora desente eman zigula atera arte, eta hau oso azkardua, ez? Dena oso azkardua, eta iruditzen zaharkituta, oso azkar zaharkituta gelditu zegula webgunea, hori diseinuan aldetik edo hori, ez? Eta behar genula, diseinu garbiago bat, argiago bat, handiago bat, ez? Eta, hor bat zegoen erronka bat, eta horrek asebetetzen asko diseinu berria. Aldi berean, behartzun diseinu funtzional bat izatea. Hau da, importantea zer da, edukiak. Zer egin behar da, edukiak ondo agertu. Hori izan behar du. Gure erronka zen, horri alde berria izatea, funtzionala zentzu horretan guretzat, lagungarri izatea gure lana ondo agertzeko eta jendeak gauzak ondo ikusteko eta bar. Hori izan zen erronka nagusi bat. Eta 3. erronka nagusi izan zen, etorkizunerako garapena izan zezan. Aurrekoan bezala ez gertatzeko, alegia egiten zu diseinu bat, hainbat urtez egoten zara, eta derrepente goiti bera aldatu behar duzu, gelditzea izu zaharkitua. Gure asmoa da, gaur egungo naiz, garatzen joatea. Hori atzera bizkat, hori diseinori dagokionez edo aldaketa dagokionez. Egia da, aldaketa horren atzean beste gauza asko daudela. Dago funtzionamentu mota bat, guk erredakzioaren aldaketa oso bat eman dugu, gauza asko aldatu dira gure erredakzioan, ez dira bakarrik diseinu bat, bezik eta egiteko modu bat, hori ere badago saltza guztionetan. Eta aurrera begira alde batetik, normalen alako prozesutan egiten duzu, proiektatzen duzu 100. Ez duzu 100 egiten. Ateatzen bat zea 50-ekin, tira. Eta gu badugu oraindik ere aurretik genituen zenbait lan egiteko, eta ari gara horretan egiteko, baina aipatu dudan bezala guretzat aukerariko egokiena da, uste dugula lortuguna lanabes bat aurrera begira garatu daitekena. Gure beharrei, egin beharreko lanei, eta sortzu zaizkigun erronkei aurre egiteko, badaukagula lanabes hori. Horrek, lasaitzen gaitu maila batean. Beraz, beste 10 urtez, beste hamarkada batez informazioa eta edukiak ezkentzeko aukera ikusten duzu, beraz. Hala bedi. Hala bedi, Iñaki Altuna, Naizeko zuzendaria, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan, gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Jon Antza. Orain arte. Willkommen, bienvenue, welcome. Teatro Latxazena da antzerki talde bat, gaztez osatua. Zaugarri berezia igual da hori, ez batez ere gazteak garela eta gazteok egiten dugula ia dena, zuzendu ezik, zuzentzen duena ez da gaztea. Baina gainontzekoa bai, adibidez, teknikariak gazteak dira, aktoreak ere bai, bestuarioa egiten dugunak gazteak gara, eskenatokia prestatzen dugunak eta denak gazteak gara. Antzesleak bera gara, pixkat dena egiten duguna. Talde hau hasi zen, Liceo Monjardin eskolan antzerki talde bat dago, eta bertako ikasleak bukatu zutenean, ez bigarren batxilergoa bukatu zutenean, jarraitu nahi zuten antzerkia egiten, baina ez zeukaten aukera bertan jarraitzeko. Eta zuzendariak eman ziren aukera, kanpoan talde bat sortzeko, eta horren ondorioz sortu egin da. Eta gero, beste toki batetatik ere bai elkartu izan gara besteak ere bai. Yo no sé para qué te echas remix total, tío, somos 3 años por ti.
No creas que no me siento orgulloso de ti, porque estarías muy equivocada. Sé perfectamente todo lo que has sufrido y todas las cosas que has tenido que hacer para ser quien eres. Porque es muy jodido ser heterosexual y ser drag queen también. Testuaren aukeraketa zuzendariak egiten du, berak antzerki asko irakurtzen du, eta aukeratzen du segun eta zertan ze aktore dituen ez, eta ze publikoari ez zuzendu nahi dion, eta orduan aukeratzen du antzeslana. Eta gero, hasten gara, deitzen diogu trabajo de mesa. Orduan, esartzen gara eta ikusten dugu ez obra nolako izango den, aktoreak, pertsonaiak nolakoak diren, beren izaera, ez, beraien artean nola harremantzen diren, naiz eta igual eszenarik ez izan elkarrekin, ez, ondo ezagutzea zure pertsonaia. Eta horrekin abiatzen gara eta hasten gara montatzen eta dena. Eta bitartean prestatzen ditugu, bai teknikariek prestatzen dute argia eta horrela, eta hasten gara ere bai vestuarioa sortzen, atrezoa prestatzen eta estenografia ere bai prestatzen dena pixkat batera. Estenografia eta izaten da normalean guk sortua, ez? Materiala erosten dugu, baina normalean izaten da eskuz egindako gauzak. Eta jantziak ere bai eskuz eginda, ze badaukagu neska bat ikasi zuena moda, edo diseinu de moda eta horrela, orduan berak diseinatzen ditu gauzak eta... Bai, normalean bestera izaten da potent. Ikusgarri izaten da, bai, ebe. Eta teknikariak, soinua egiten dugu ensaiotan, gaten gara ikusten ze behar den, zezten behar, eta gero argiak egiten da bukaeran, ze da pixke zaila, ze ezin da ensaiatu berez, beritzen da gutigo gara bera ze nahi dugun, eta gero jakinta nora joaten garen, gaten bagara Eskola Navarro Teatro, edo gaten bagara Cibibox X, ez dakit. Edo Herriko plazan, ez horrez dagoela argirik. Orden, adaptatu bara da, ze bakoitza badu, ez dakitzen bat argi PC, bertze batzuk badute, ez dakitzen bat... Baliabideak ezberdinak dira, eki batean bestean. Por ti padezco y muero, por ti no crezco, por ti miro al cielo y cuento las estrellas en las noches de luna y sueño con un niño de escamas en la cuna. Juan Mayorga sariak dira Espainia mailan, ematen diren amateur antzerki sariak, ez? Ematen dituzten amateur erakundeak, ez? Eta ematen ditu hori, Espainia mailan, eta kategoria ezberdinak daude, eta aurten irabazi dugu hori aurrantzerki saria. Aurreko urtean egin genuen kabaret obra, eta ere bai saritu gintuzten aktore berena, uste? Bai, eta vestuario. Eta ginen ere bai iluminazion, ustez? Bai, nominatuak ginen. Baina ez ginen irabazi. Eta aurtengoan ere bai nominatuak ginen vestuario berriro eta zuzendaritza berena. Super poziko. Eta gero Donostikoak badira Donostiako udalak montatzen duen konkurso moduko bat edo. Eta bertako jendearentzat da, baina urtero hartzen gaituzte eta eskertuak arde horregatik. Eta orduan hori ematen digute aukera antzesteko Antzoki Zaharrean, bertako Antzoki Zaharrean. Eta irabazi dugu aurten obrariko dena, ez? Bauda honetan nik uste deskantzatuko dugula. Bai, nik uste saiatu behar dugula orain dugun obra mugitzen pixket, zuk mugitzen duzu normalian, ez? Zuk deitzen duzu baletxetara, ez? Denen artean. Baina normalean izaten da, ez? Obra bat montatzen dugu, eta gero, obra hori mugitzen dugun bitartean, hasten gara montatzen urrengoa, eta horrela ez dugu inoiz gelditzen, ez? Baina egia da, aurten izan dugula, montatu ditugula bi obra txiki ez, Elebrel Blankorena eta gero beste hau. Eta orduan nahiko zahama izan dela, orduan udan ez dugu ezer berria montatuko, baina jarretuko dugu mugitzen
obra berri hau. Eta gero asmoa dugu mugitzeko 1789, Frantziako iraultzaren inguruko antzezlana da, eta hori asmoa dugu hori montatzeko eta joateko mugitzen eta. 1789 da obra bat guretzat garrantzi asko duela, ze Txazenak montatu zuen lehenengo obra izan zen, eta orduan orain berriz montatzeko eskatu digute, eta aurrera eramango dugu, aldaketak egingo dizkiogu eta eskatu hobetzeko beti, eta eman digute aukera estrenatzeko guretzat berezia den toki batean. Eta ilusio handia daukagu bai. ¡Viva San Fermín! Eta Egunero Lege solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Jon Antza, eguerdion. Solasaldia hasi aurretik ikusi dugu iragarkia, ezta? Biharkoan San Ferminen atariko horretan izango garela, Amaika Telebistako lantaldea, eta zuzeneko saio berezia egingo dugula, Amaiketatik hasita, ordu 2:30. Zuek ze plan San Ferminetarako berdaratzeko asmorik duzue? Bueno, San Ferminak izaten dira Iruñean, baina izaten dira Lesakan, oso importanteak, eta Pasaian ere, Pasaian txon. Gu gaztetan hiruak egiten genituen, orduan ezakit aurten bakar batera ere joango nezen, baina saiatuko nez. Gonbidapenak entzuten ditut, Nire guztuko jate, baina ez naz fan inoiz. Ez ez dakit normalian lanian harrapatzen nago, orduan kasetarientzako aste zaila da. Iruñean behintzat badakigu, astean zehar, astelehenetik, atzotik egon direla motorrako erotzen ikusiko ditugu irudiak lehenik eta bain. ¡Viva San Fermín! Festarako gogoa behintzat egon badago, ez? Nabari duzue hori gizartean, etenaldiaren ondoren. Bai, festa giroa oroar handia, eta egiten diren ekimenetan, jende asko ez dakit, bai, jendea, baina berezeko gogotxu, ez dakit, ekaitzaren horreko barealdia den, edo ekaitzaren ondorengo barealdia den, ez dakit, ikusiko dugu. Ikusiko dugu gainera ere badirudiko bide-meretziak gorakada izaten ari duela gainera, ikusiko dugu honen ondoren zer gertatzen den, ez da Maialen? Bai, hori esaten dute, 7. olatua ontxe datorrela. Danok irteteko gogoa daukogu, danok irteten gara eta badirudi pandemiaren asuntua astuta daukogula, orduan imaginetan dut normala da, ez, gero, dana egotzia. Festa gogoak bai, baina festa giroan, batez ere ematen diren eraso sexisten aurrean irmotasuna ere erakutsi du mugimendu feministak atzokoan Iruñan egindako manifestazioan. Ikusi dezagun. Uholde beltza gara, amorruz eta irmotasunez mintzo dena. Isilik menpeko eta hotzan nahi gaituzten horien tinpanoak zartatu ditzakeen amorru karrankariz. Guk dantzan eta ospatzen jarraituko dugu, eta aldi berean borrokan. Borrokan mugimendu feministaren iraultzarako indar leherkaria inoiz baino biziago dagoelako. Kaleak geureak eginez, indarrez aurre eginez, elkartasun eta saretze feminista ereiten, etsaiari hortzak eta ukabilak erakusten, sistema zapaltzailea deserrituratzen, gure aspaldi aukeratu dugu. Autodefentsa transfeminista! Gora! Borroka! Feminista! Gora! Borroka! Feminista!
Eta manifestazio honek gainera bat egin zuen ez, Nagore Lafargeren oroimen ekitaldiarekin, gogoratu dezagun urte honetan 14 urte beteko direla, bortxatu eta hil zutenetik, eta aurreikuspenak, ez denolako aurreikuspenak dauden, jai giroetan badirudiela denak balio duela, baita ere emakumeen aurkako erasoek ere baimenduta daudela, eta zenolako garrantzia duten ez aurrelako ekimenak eta manifestazioak aurrera eramate maian. Bai, alaxi da. Nagore Lafargeren kasua eta La Manadaren neskaren kasua puntu eta parte bat izan zen, ez? Gizarte guztia eraso sexiste buruz pentsarazteko. Baina nik pentsetan hauen aurrera egin genuela, baina uste dut ezetz. Eta kaleak, jaiak oraindik ez dira gureak. Nik juergan irtetzen hasen bakoitzan ikusten dut, ez? Badibidez ez da ezer pasetan, zu lagunen artean gabeko 11etan egoten basari, ez? Baina orduak pasata gero, igual, goizeko 3etan, ez? Zure lagun neskak etxera joaten diezenean, konturatzen zare, 70% mutilak direla, eta hori ez da kasualitatea. Arazoa niretako etortzen da goizeko 7etan, goizeko 6etan, ez? Entzuten dozurako komentario sexual batzuk, igual adibidez kuadrilaren bat ez zer esaten dutzu, ez da eroso, eurak eroso daz, baina zu ez. Eta bebai hori ez da kasualitatea. Behar bada igual ez da eraso sexista bat, ez? Baina eurak eroso egotia eta guk ez, niretako oso garrantzitsua da, ez? Zegatxik ezin gare egon igual mutilin artean normaltasunez, eurak dazen moduan, ez? Ez dakit, batean igual ligatzen hasten die, baina zuk ez tozu nahi ligau, zu bakarrik gurozu juerga bota eurak moduan, ez? Eta deseroso faten zaretxera, ez? Eta hori nik uste dut aldatu behar genuela eta horri buruz pentsatu behar dugula, ez? Kalea guriak dira, juergak, jaiak gureak dira, eta gu bai algare egon, ez dakit, goizeko 7ak, 8ak, 10ak arte, taberna guztietan, txosnetan, eta ondo pasatzen. Mezu argi gelditu da beraz. Getzaldatu behar dugu, gaurkoan ere, eta energiari buruz arituko gara, energia krisia deritzonari heltzeko. Izan ere, Alemanian kezka agertu dute berriki, Errusiatik etorriko den gaza behin betiko irtziko ote duten beldurre direlako, izan ere gazbide bat konponket lanetan hasiko da, baina beldurra hori da, ez konponketa kaitzakia hartuta ea behin betiko itziko duten gazaren iturri horian, Irazabal izan dugu gaurkoan gurean, eta hobeto azaldu digu egoera. Egoera da Nord Stream bat gazbidea, uztailaren 11tik 21 geratu egingo dela, hau da, mantenimendu lanak egingo dituzte 11 egun horietan, aurre ikusita zegoen geldialdi bada, hori ere esan beharra dago, baina nolabait Alemaniako gobernuak uste du Gazprom Errusiako enpresak erabil dezakeela mantenimenduzko lan horiek, erabil ditzazkeela geldialdi hori nolabait iturria izteko. Iturria behin betiko izteko, edo behin-behinean izteko, ez dakigu zenbat iraungo duen. Baina Berlingo gobernuak, Olaf Scholzen exekutiboak, ohartarazi die Alemaniarrei kontu zibiltzeko gerta daitekela, aukera badela, eta agian mantenimenduzko lan horiek amaitzen direnean, uztailaren 21ean, Gazpromek ez duela Alemania gehiago Errusiako gazarekin hornituko. Orduan, egia da, oraindik ez dakigula, ez dagoelako konfirmatuta eta geldialdi hori aurreikusita zegoela, baina hemen beldurra zabaltzen ari da aukera bat delako eta nolabait gobernuak ohartarazten duenean ekonomia ministroak Robert Habekek berden liderrak esan du gerta daitekela eta orduan, hemen pixka bat alarma guztiak pizten hasi dira eta agertoki politiko eta ekonomiko desberdinetarako prestatzen ari da Alemania, ez udara begira hemen jende guztia porretan dago eta Alemaniarrak beste gauza batzuetara daude, baina bai zalantzari gabe irailera edo urrira begira. Udaren oasi hori tarteko ez, etorriko denaren beldur, dagoeneko Alemaniak herritarrei ohartarazi die ez, energia aurrezteko dei egin die, baita ere adierazi du, agian honek egoera hau ematen baldin bada, industria geldiarazi beharko dutela, eta honek ere domino efektua izango duela. Nola ikusten duzu ez zuek gaia? Bai, da, lehenik eta behin irresponsabilitate baten ondorioa,
erabaki irresponsable batzuen ondorioa, eta horretaz asko hitz egin dugu hemen, eta luze. Eta bigarrena da, errealitatea momentu honetan, indar harremanen, gatazka honen indar harremanen, errealitatearen isla eta ispilua. Esan nahi dut, hasi ginen esaten, Errusia isolatu egingo genuela, Errusiaren erregimena eror zedin, eta hori zan wishful thinking bat, hori zan asmo oso polit eta interesgarri bat, baina bukatu dugu esaten Errusiak gu isolatuko gaitu. Eta hori da nolabait gatazka honen bilakaera alor militarretik arata, alor militarrean ere gauza gertatzen ari dira. Hori guztia horrela izan da, nik uste dut, esan ezakegula, momentu honetan nik ezakite gatazkanera luzerako izango da, eta malez, belaunaldi gazteek ere, ezagutuko duten gatazka luze bat izango da segura eskezan. Gatazkaren fase honetan, asko hitz egiten norrari den irabazten, norrari den galtzen, nik ezakit norrari den irabazten, seguraski inorrez, baina irutzezet Europarrok galtzen ari garela. Eta hori, ispilu horretan begiratzen hasi barko gerala, eta ikusi barko degula, zein diren erabaki politikoak, hartu baretuen erabaki politikoak zein diren, egoerari ere, pixkat buelta ematen hasteko, zeren errealitate hau, gogorra da orain, baina gogorragoa izango da, alegia, denbora aurrera joan ala, okerrera joango da, ez bali ma da norabide aldatzen, ez? Zuk, Maialen, ikusten duzu afera? Ados nago berarekin. Niri harritzen nagoena ez, da beti ez, herritarrok ordaintzen dugula halako krisiak ez. Adibidez, Alemanian jarri dute medida batzuk ez, transporte publikoa 9 eurotan jarri dute, baina ez gehiagoa bakarrik udan. Orduan, ez dakit zelan izango da iraila, baina guda oasis hau oso larria da nire ustez. Ez dakit, besta ze eragina izango dagoen Alemaniako energi krisiak hemen adibidez Euskal Herrian. Burura etortzen zait, ez ontxe Tapia eta Urkullu Alemanian da zela, ez? Eta Mercedes-Benzeko langile gatazka bebai, ez dakit 5.000 langile dia, 5.000 familia. Eta horrek zuzen, ez zuzen die 30.000, ez? Eta ez dakit ze pasako da familia horiekin, eta ze pasako da beste enpresekin, Euskal Herriko beste enpresekin. Testuingurua harimutur ugari ditu, energia krisitik hasita langileen egoerari helduraino, ez? Baina nola ikusten duzu zuek udazkena? Berriro ere, eta negua, ez? Berriro ere entzungo ditugu, ez? Berogailua jaisteko mezu horiek. Bai, arazoa da, hemen suposatzen zen Europar Batasunean bagindoa zen nolateko transizio energiaren inguruko birplantamentu batera. Ez hor gailur oso garrantzitsuak egin ziren, han eta hemen, eta erabaki estrategikoak, badira ja markada batzuk hartzen ari omen garela, ez da? Baina, entzuten duzu, Frantziako presidentea, ez esaten, hemen hainbat erabaki berplanteatu egin behar ditugu, beti errua botatzen dute gerrari, hor ja badokate, eta gerrak badokala zera eragina handia, ez da? Eta orduan, galdera izango litzateke, benetan, transizio hori zertan dagoen, nola dagoen, berriro ere erregai fosiletara jo behar dugun, energia nuklearra lusatu behar den eta Alemaniak ere horretara itzuli behar duen, aditu guztiak esaten dute, aditu askok bentsat, aditu batzuk esaten dutenaren arabera bentsat, Alemaniak ezin diolako muzin egin, epe ertain batean ere, momentu honetan Errusiarekin daukan bazkidetza, gasaren hornidura bazkidetza horri. Eta ezin di horre muzin egin, eta aparte, horren alternatibak ez daude garatuta, erabakiak ez daude behar bezala hartuta orainik, eta ondorioz, agian ez da udazken honetako kontua da, birplanteamentu oso baten kontua, eta agian langileek sufritzen duten bezala, lehenengoak horiek sufritzen duten bezala, urtezet lurrak eta ingurumenak ere sufrituko duela berde. Bai, zegia da, esan duzu ez, nuklearraren eztabaida berriro ere mai gaineratu dela, frakina ere hainbat herrialdetan berriro ere mai gainean dela, frakina erabilela ez, eta berriro ere erregai fosilen aldeko apustua indartzen ikusten ari gara, ez? Alemanian bertan ikatzaren alde egingo dute Errusiaren gazta horri nolabait balantza egiteko, beraz ere honek klimaldaketari buruz, ez? Zeuden mugarri guztiak kolokan jarri ditu. Eta gainera, arazo bat da Errusia, Alemania eta herrialde haien menpe egotia, ez? Hemen argia edo energia eukitzeko
asko, eurerekin adostasun batera heltzea. Hemen ikusten dudana da, ez dakit, komunitate energetikoei buruz hitz egiten ari da asko, baina ez da Iberdrolak esaten dauen komunitate energetiko horiek, ez enpresa handiek ez egoteko euren atzian, baizik eta herritarrok egindako komunitate energetikoak. Nire ustez hor dago, koska hor dago egin behar duguna, ez dakit nola, baina hasi behintzat bai. Bai, afera honek ere sortu dezakelako epe labur eta ertan batean gatazka gehiago, ez? Ez horiek Ukrainarekin lotutakoak, Europa mailan eta mundu mailan, ez? Energiaren boterea edo energia bera lortzeko, ez? Gelditzen diren erregai fosilen horien bereganaketa izateko gatazka berriak ere aurreikusi daitezke. Bai, nire ados nago zurekin, esanet hori da eraldaketa eta hori iaia planteatzen ari zera iraultza bat, ez? Eta iraultza bat, non, herritarrek nolabait energiaren ardura edo nolabait hartuko luketen edo guztekit. Iruditzait hori dela bidea gertatzen dela, hemen dauden interes guztiekin oso zaila dela. Eta aipatu duzun beste puntu baten uste oso interesgarria eta oso importantea azkenean hitz egiten ari dela burujabetzaz. Ez, alegia, dependentzia edo dependentzia ezaz, azkenean hitz batean burujabetzaz. Eta ulertzen ari garena da, garai geopolitiko berri honetan, burujabetzaren dimensio guztiak izango dira importanteak. Bai politikoak noski, baina bai energetikoak, ailikadurari dagozkionak, eta bestelakoak ere, ezta? Eta iruditzait hori izango dela hitz klabe bat, konzepto klabe bat, datozen gatazka horiek guztietan, horiek guztia aurre egiteko. Eta iruditzait, momentu honetan, Europan gure burujabetzari neurri batean uko egiten ari garela. Ez gara erabiltzen ari Europarrok, espazio politiko bezala, komunitate politiko bezala, gure burujabetza ez gerala eramaten ari, eraman bar genuen tokiraino, ez da? Munduak bizi duen testuinguru honetan, migrazio fluxuek eta migrazioek ez dute denik jarriko gara begira, ez? Latinoamerikatik Estatu Batuetara bidea egiten duten horiei gogoratuko duela aste batzuk 50 bat pertsona aurkitu zituztela itota, ez? Kamioi batean zihoazela migratzeko bide horretan eta Biden, ez? Boterera heldu zenetik hitz eman zuen, ez? Trumpek egindako politikak, migrazio politikak aldatuko zituela, momentuz ez du ematen, gehiegirik aldatu denik egoera, baina Bero Satrustegi kazetariak eman dizkigoako batzuk. Estatu Batuetako gorte gorenak baiezkoa eman dio Joe Bideni Trumpen administrazioak sortutako Remain in Mexico kanpainarekin bukatzeko. Egungo presidentearen helburuetako bat izan da hasieratik. Programa honekin Mexikarrak ez diren migratzaileak Mexikora bidaltzen dituzte eta euren kasuak edo prozedurak Mexikon daudela aztertzen dituzte. Bidenen administrazioak Estatu Batuetan bertan atxilotu eta mantendu beharko lituzketela uste du prozedura legalak bertan Estatu Batuetan aztertzen diren bitartean. Badira ordea aldaketa proposamen honen aurrean kontrako jarrera hartu duten estatuak, Texas esaterako. Programa hau bertan bera gelditzen bada, immigrazio legearen beraren kontra egitea litzatekela uste dute. Esan bezala, baina Biden hasieratik saiatu da kanpaina honekin bukatzen eta oraingoan aurrera egin dezakeela ematen du. Hortxe aukera bat zabaltzen da, baina zenolako ondorioak izango dituen, ez? Ez dakit nik pertsona horiek antzemango dituzten ondorioak, ez? Trumpen gerazatiez Mexikon, ala atxikitze zentro batean, ez? Estatu Batuetan hortxe itxaroten gelditzen baldin badira. Nola ikusten duzu ezuek? Bai, alaxe da. Ez dakit, Mexikon geratu edo politika hori kentzea albiste hona da, baina ondikon pasa behar dira ez dakit aste batzuk. Migratzaileek postu dira, baina badakite ez dela albiste oso ona, ez dago esaten, igual Mexikora ez die bueltatzen, baina zer egingo dute bebai Estatu Batuetan. Ez dakit, igual, ontxe gaur goizien egonaz irakurtzen ez, karabanan zenbat pertsona daz, eta daz 400 bat emakume aurdun, 1000 ume, eta oso egoera txarra daukie, ez dakit, emakumeak violentzia asko jasatzen dute, umeak bakarrik doaz. Orduan, nire ustez humanitate falta asko dau, bai Estatu Batuetan eta bai Mexikon ere. Mexikok adibidez pentsatzen dago ez, migratzaile moduan, gu gare beste migratzaile baino hobeagoak ez. Igual, justo Estatu Batuan baino gertuago da zelako, edo
ez dakit migratzaile gutxiago sentitzen dira ez? Eta hori bai, arazo larria da. Bai, egia hor, era bat no? Ia gero Mexikok ere badituela bere arrazoi historikoak, ez? Estatu batutako estatu asko Mexiko izan zidelako bere garaian, eta gerren ondorioz galdu zituzten territorioak izan dira, hor da senti daitezke etxerago bezala, ez? Baina zera orokorrago batean azkenean egia da, ez? Badirudi nolait eskuin populista, nazionalista hori Trumpek horrezkatzen duena konplexurik gabe xenofoboa edo arrazista dena eta beste aldea, ez? Kasu honetan Bidenek horrezkatu dezaken alderdi demokrata neoliberalena. Gero, ikusten ditugun erabaki materialetan, gai hauetan, ez dagoela enbesteko aldea dago diskursoan, aldea dago horre ematen zaion balioan, baina azkenean, realitate materialean, Europak ere, ikusten dugu nola izten dituen bere ateak eta ze ondorio dituen, migrazioen gaia oso komplexua da, kasuistikak ikaragarri zabalak dira, baina azkenean, realitatean ikusten duguna aldatzen dena dela, itxura eta diskursoa, baina ondorioak azkenean berdinak dira, eta ez gaitu harritu behar gero, herrialde horietan biziden populazio zabalak edukitza horrelako amorru bat gure aurka. Zena azkenean, diskurso politak gero ez dira inoiz gauzatzen errealitateen aldaketan, ezta? Bai, eta horrekin lotuta ere migrazioak bideratzen dituzten errotiko kausetara begira, ez? Izan dezaketen nolabaiteko mezu hori ere. Hemen untziko dugu gaurko solasaldia, mila esker beste behin gurean izateagatik, Maialen Ferreira eta Jon Antza, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik ondizan.